aberatsoa egiteko, urtero egiten dagoen moduen, Jose Muruaga, bertsotsu baten bitzartez egingo ditzie, ongi etorri. Bueno, kantu zarraren doinu hartuta, batu gara gu gaurkoan, lagunbarria komentzeko, arrantzale egunean. Vicente talonetik hasita, bikaina kaseta ditzan, arrantzaleen laguntzaile Afrikako kanpainetan, hango historia idatzi euskun orduko egunkarietan. Sir Thomas Arana Bengoetxea dugu urrengo omendua, ugerlari apartasana bere iloba modukoa, iman azagazti. Mark Izaro itxastaldea sortu eban Espigoian, waterpolo deigeriketa sustatzeko gure herrian. Gaur egun be, arrakastatzu begiratu zure atzean, gure atzean. Bueno, hau bebai esplikin bidot. Hau bertzu dugu eginda, hankantateko. Orduna, hanbazeusie, alan, gure atzean dau Espigoie. Hemen gure atzean dau frontoeko hormia. Josu Fernandezek ondodaki Rompiolaseko histori. Hango bloke ia guztiak, ez decir, berak ebasan eraiki. Matxitzakoko arrobietan ibilitakoa urteetan, lango gorra egindakoa harria bihurtzen bloketan, eta kuboak itsasoratzen laguneukan gure titan. Enaz luzetuko titan da gruien garabizen izena. Gehizenok badekizu. Eta bertso hau amaitzeko, aurton bada zer ospatu. Herriko arraun elkarteak 50 bete ditu. Hau omentzeko guk ordezko bi egin doguz gonbidatu. 15 urte tostartean benetan dira eskarmentu. Alain Kolunga, da zonun anue, ben nahi doguz gaur eskertu. Ez da maizen? Esan dut, kantengoterla da, kantengot. Eskerrik asko omen dueri, eskerrak entzulei, eta eskerrak zelan ez ba, antolatu da benei, eta eskerrak zelan ez ba, lameragan eta inakiri. Eskerrik asko. Gaurko ekitaldi honek esparru bidakoz. Hori Jose Bertxotan be esan deuzkuz. Alde batetik Ronpiolasa bera, eta bestetik arraun elkarteak 50 urte egiten dauzelakon. Gure herrizentzat Ronpiolasek bizikizun asko dakoz. Bera eraikitzeko sasoien, gaur egunien dagon Ronpiolasa edo talapatik egin behar zana eztabaidatzen ibili ziran. Frantzuen eretziz, talapetik egitie, hobeto zan, olatue, hobeto hartzen zalakon, eta baita be, ur azalera ondo gehiago egoteko aukerie egondalakon. Baina, daukaguna daukagu, Frantzuen alde edo kontra egine bien, esanez, beran lurrek defendatu edo familiko lurrek defendatu gure dauzela, eta azkenien gaur egunien daukagun, Ronpiolasa daukagun. Ronpiolasa guretzat geuze asko suposatzen dau. Kirola egiteko, paseietan ibiltzeko, maitasunezko guniek egiteko, korrizen egiteko, dana, hau da, Ronpiolas gure barruen daukagula esan daikegu. Estropadak ikusteko be, behitu, 766 metro daukaz eta toki zoragarrize dugu berau. Orduen, Ronpiolasa zer dan, hemen gauzan guztio badakigu. Eta gaur, Josek esan dago moduen, orain, omenduekaz hasiko gara. Lehenengue, Josu Fernandez Madariaga. Josek esan dago moduen, blokiek, ez hementuzkuek, arriskuek egiten ebasan, Matxitzakoko gune horretan. Gaur, berak ezin esan dago etorri, eta beran alabie bakarne daukagu hemen. Baina, holan esaten da gauzie, eta berari gaur omenalditxu bat egin gure deutxago. Ronpiolas eraikitzen parte izan zalakon. Josu Fernandez Madariaga. Orain, bakarne zutundu txokoko ordezkari
Madalenek zapia jarriko dutzu. Eta trofeu, gure herriko alkatea da Nadiak emongo dutxu. Bigarren omendue, Tomas Arana zan, baina bera hilda dagonez, beran hilobiek hartuko dau, beran trofeue. Hau, beran osabaren izenien dator, Josepe aipatu dau. Tomas oso kirol salie zan. Hainbat ekitalditan udien, txabola bat jartzen eban espigoien. Eta Mar Izaro Kluba deitzen eutxoen. Ugerlari oso ona zan, eta udagara izen hainbat ekintza antolatzen ebazan. Euren artien waterpolo bape antolatu eban. Waterpolo, dakizuen modun, pisinetan egiten da, baina honek espigoien egin eban. Zuruzaba aurrerako jazan. Eta beste ekintza bape bai, Ugerlari Bilboko talde batek antolatu eban, uger egiteko lasterketa bat. Gaur egun nien be, ospatzen da. Bai, bere sasoien, federatu izan behar zan, federatu gure erretzen ez egoan federaturik, eta Carmelo Astorkizari, eta Andres Casinari aukera emon utzien parte hartzeko. Eta zer dalata, Aitor Astorkizak edo, irabazi egin eban. Zurtze egin da gelditzu zien, antolatu ebienak ere, zatilez. Honek ez dauz federata, honek gu baino abila huetie. Orduen hori kontuen hartute, esan behar dugu gaur egunien, espigoie, benetan gure herriko jentien txape, leko zoragarri bat bihurtu dela. Bai eguzkiz hartzeko, bai ugerreitzeko, eta bai. Eskerrak zure osabari, eta gaur bere izenien Imari, Iman Asagasti. Imari be, Madalenekin bingotxo zapize. Eta trofeue endikak kulturako zinegotziek emongo dutxu. Urrengo, omenue Vicente Talón Ortiz dugu. Beran atxien, koiote daku, azalduten zer esaten gabiltzezen. Eta bera traduzitena. Bueno, Iñaki Dinoso zertzu esateko. Tú fuiste el que dio información de todo lo que pasaba de nuestros arranchales en Dakar. Antes, cuando he salido de la iglesia, me he encontrado con 3 arranchales que estuvieron contigo. Y uno de ellos me decía, yo fui con 15 años y vine con 16. Y el otro me dice, y yo le enseñé a nadar. Le puse una cuerda por la cintura y le enseñé
a nadar allí. Y me decía, fui con 15 y llegué con 16. Y hoy me ha hecho mucha ilusión el verle hoy aquí, a Vicente. Ha sido un gran honor para mí. Pues así es que recascó. Y ahora, Maidale te pone el pañuelo. Trofeua, Bermeoko alkatea dan Nadiak, emongo deutxo. Espera, Vicente, que te dan. Eta, aipatu dute zen, 3 arrantzale honek, Jose Azkarate, Manuel Basabe eta Esteban Aurrekotxeak oparitxo bat aurtenetxe parkatu. Aurtenetxek eskainiko deutxie euren izenien oparitxo bat. Te van a entregar un regalito, los 3 arrantzales. Eta orain, hasten gara Arraun elkartiagaz. Arraun elkartie Bermion 50 urte betetzen dauz aurten. 1975 sortu zen. Baina Urdaibain moduen 1982. Orduen, Elantxobe, Mundeka eta Bermioren izenien sortu zen, baina gaur egunien Urdaibai Bermio da. 50 urtetan, hainbat modalitatetan parte hartu dabe, estropadak eginez. Irabazi bebai, da ez irabazi bebai. Emakumezkoak ere bere sasoian parte izan ziren. Eta hainbat sari irabazi ebezan. Naiz eta gaur egunien ez egon emakumeen talderik. Ia animatzen dugu zen gure neskape arraun egitera. Gaurko gunez, Arraun elkarteetaz berba egin ostean, urteetan arraunlariak izan direnak omendu gura doguz. Naiz eta gaur ere ez esan, arraunlari. Batek 14, da bestik 15 urte egin dabez arraunien gure herrizen. Herriko kirol batek, esan behar dut, ez dala ezer, jarraitzaile sutsu barik. Eta gure herritarrak horretan abilek die. Eta hemen, aipamen berezi bat egin gura neuke. Gure Anita Larraurik zenbat tortilla egin deutzu esan, pentsadot kontuen hartziko edala. Bera besta bizi, baina beran izena kontuen hartzie, ondo legokela. Honek, Jon Unanue eta Alain Koluna dauz. Lehenengo, Jon. Bermeoko Arraun elkartiegaz, esan duten moduen, 14 urtetan izan da arraunlarize. Eta klubekoak pentsatu dabe, eurek egindabezan urte guztia kontuen harturik, egun politxe esan litzekela, zueri, omenalditzue egitie. Eta baita be eskerrona erakustie. Jonek 14 urte egin dauz estropadan. Gaur egunien, urtiek eta dinek eta gauzasko, familizek eta beste lotura batzut dauz,
eta orain ez die arraunlari zen, bai ikusiko dugu sondino. Jarraitzaile moduen hortxe dagoz, eta baleiteke, inoizkotan, entrenatzaile begotia. Baten. Bueno, Jon, zuri, Maialenekin miniko dutzu zapitxua. Vale. Ja, trofeue endika, emongo dutxo, kulturako zinegotxe. Joneri klubeko sarize, klubeko lehendakarize dan Naroa Sanbillanek, emongo dutxo. Eta Bou Bizkaiako presidentiek, Peñako presidentiek, kamisetatxu oparituko dutxo 50 urte direlata. Beste omendue Alain Kolunga dugu. Honek 15 urte egine bazan Bermeoko arraun elkartean. Eta oneri be, taldiek lehen esan dodan moduen, maitasunez eta eskerronez egin gure izan deutxie 50 urte honetan parte izan direlakon arraunlari. Honepe, itxi dau, itxi biharra, 15 urte asko die bizitza baten, baina eskerronez, bai arraun elkartiek eta bai gure herrizek eskerrak emoten deutxuz. Igo zaitez Alain eta Maialenekin biliko dutxu zapize. Trofeua endika zinegotzizek emongo dutxo. Eta klubeko trofeua bertako presidentia dan Naroa Sanbillanek. Naroa nondi zabitz? Eta, Alaineri, gure bermiotarra dan, Juan Manuel Gabantxok eginiko obra bat oparituko jako. 2024an arraunlaririk onena izan zinenela esanez. Bermioko arraunlaririk onena izan zinela. Ia Gabantxo, nondi izabil?
entzun, lehen trofeo bat astu jaku Vicenteri emotea. Honek gabantxok egineko kuadro bata. Eta hemen ibilegara topaizinik eta azkenin agertu jaku. Este es un cuadro de los barcos que tú has visto allí, de los barcos que han estado faenando en Dakar, para que tengas ese recuerdo de tus vivencias, de dónde, en qué barcos has andado. Muchísimas gracias. Bermeoko arraun alkarteak esan dugun moduen 50 urte egiten dauz, eta Jon Sasamendiri opari berezitzu bat egin gurailako. Zeu izan zinen, unelatzetan gure herriari egoera txar aretan auspoa eta indarra emon zeutzona. Zu, bermiotarra ez izan arren, gure herri sentimentue hobeen transmitidu dozuna izan zinen eta gaur be basara. Urterik latzenak eta baita urterik oparoenak eskaini deutsasuz gure herriko arraunlari. Gaur be gure herriak zugan dauka itxaropena eta urte politxe egin dozue. Hasieran esan zendun, aurtengo urtea izango zala txarrena datozen lagurteei begira. Ia, egiz edan, holan sinesten doguta. Mila esker, Jon, egin dozun lanagaitxik. Eta bermiotar sentidu zarelakon eskertzen jaku gaur zure oparitxu hau eta zure omenez egin gura da. Derri guztien izenien, eskerrak emonez, egiten dozun lanagaitxik. Orain saria gaur txokoak eskaintzen dutxu. Etorri. Hau kuadrue da gure artiste batekin ikue dediketzona berari. Lazpiurrek itxo kuadro bat, hor dau trainerue, esforzo handi bet gizonbiaz, da intxo dedike beroneri Bermioko horre Lazpiurrek, ada dediketeko. Da nik esango lekitat orain labur esateko, ia, berak zelan topauko temporadi ez zelan ikusi duzun, edo soloan zelan alakotu zuen. Baina nik gultzat azpimarratu, igezin zeu Bermiok, sari asko, bai 2014 intzauina, honek, irurek intzauina, azigorra hartunde, hori ez du pentsate munduen inok egingo dauena. Horrek intzauina, burue bajatu beharren, buru altza, Bermiok horriz asko altza, da salbata kontzire bazio gutien. Jon, eskerrik asko, zuek inzuen laganetz. Bueno, eskerrik asko den hori, sorpresan harrapatzen dit guztionek, ez dut uste 50 urte eta gero hau nire 5. urtea da, ez dut uste halakorik merezi dudanik, sorpresan harrapatzen didazu egia esan, eta bueno, esker hona ematea besterik ez. Zerbait esatearren, nik hemen Alain eta Jon ezagutzen ditut gehien, eta hortik dabiltzan bestarroari guztiak, Diego, Maña, Risi, ni taldea gabe ez nahiz ezer. Iruditzen zait, oraindik oso gazteak direla hauek horrelako omenaldi bat egiteko, baino behon deiela. Nik uste hemen eserita dauden danak, Bermeoren historian erabatera edo bestera sartu dira, eta zorionak horregatik, baina nik uste herriari eskertu behartzaiola, ze inork ezin du inungo tokiko historian sartu, herriak aukera hori ematen ez badio, edo begirune hori adierazten ez badio bintzat, eta hori hola izanik ni zorionak zuei guztioi eman edizkizuet. Bai? Eta bukatzeko, bueno, ez dut uste nik demostratu duna nik hemen inor baino bermiotarro naizenik ez. Ni Orion jaioa naiz, 55 urte ingo ditut, eta oriotarra naiz. Baina beti saiatu naiz, etxetik kanpo ibili naizenean, hemen arrantzaleak bezalaxe,
hartzen dizun herri horri, ematen dizuna, bueltatzen saiatu, ez da besterik. Nik 3 seme-alaba ditut, 13, 12 eta 10 urtekoak, eta gaur egun pentsatuko dezuten bezala Orion enpatxatuta daude, horren beste banderakin. Eta nire seme-alabak Bermeotarrez joan dira Donostira kontxa ikustera, ez nik eskatu diedalako, eta eskolan esaten diote, zerratik jazten dezute urdina, zuek oriotarrak zarete, nik ez nuke hori egingo, eta horrelako gauzak. Eta oso txikia dira, eta gustatu zitzaidan nire seme txikiaren erantzuna zen, ni ez naiz urdinez jantzi nire aitak esan didalako, nik nahi dudalako baizik. Eta hori zeo zergatik handa, eta zuen gatik handa, bale? Eskerrik asko da nahi.